Mundu serietako parte hartzaileen eta Bilboko agintarien familia argazkia. Salbeko zubiaren estreinakoa da Muturreko jauzietan. Oroigarria beraz, hasi aurretik. Ondoren, txapelketa martxan jarri da. Gaurko saioan, parte hartzaileek eszenatokia eta bere xehetasunak ezagutu behar zituzten. Ikusmin handiena sortu duen unea, lehenengo jauzia. Ez dago erreferentziarik, inorkeztu alakorik egin hemen sekula, jauzi egiteko ordua da. Andy Jones, Amerikar estatu batuarra izan da lehenengoa. Jonathan Paredes Mexikarra txapelketako laugarren lekuan da, hirugarrenak gertu du eta atzetik datorkion Errusiarra ere bai. Bai berak eta bai Orlando Duque kolombiarrak ere lehia oso estua espero dute larun batean. Tenemos que apretar todos porque depende de todos los que vamos a clasificar para el próximo año. 27 metrotik jauzi egin, ia 3 segunduko hegaldia airean gorputzarekin irudi ikusgarriak eginez, eta uretara txalotzekoa, benetan txalotzekoa.